Belaunaldiz belaunaldi, tokiko merkataritza gure alboan egonda. Gertutasunezko txoko bakoitzean irrifarrak, istorioak eta ametsak elkar partekatzen. Gure herriaren arima izaten. Negozio bat baino gehiago dira. Amonaren dendatxoa, harakinaren eguneroko agurra, betiko konfidantza. Herriko merkataritza herriaren bihotza da. Tradizioen oroimena etorkizuneko belaunalditan biziko da. Denbora aurrera doa, ohiturak aldatu egiten dira. Tokiko merkataritza ere hazi, eraldatu eta berrasmatu eginda. Baina bakarra egiten duena galdu gabe. Bere hurbiltasuna, bere historia, bere esentzia. Gaur egun gure ondoan jarraitzen du, modernoagoa, konektatuagoa, baina betikoa. Betikoa biharkoa ere izan daitekeelako.